Urtero, bataz beste, 10 hizkuntza desagertzen dira munduan. Gaur egun hitz egiten diren 6.700 hizkuntzetatik erdiak desagertu egingo dira mendea amaitu aurretik. Nik uste 50 urtetik hona kokatu dezakegula euskararen berreskurapenaren aro bat. Eta badu bere garrantzi honetaz ohartzeak, gu geunden puntu berean daudelako momentu honetan, munduko herri indigena edo jatorrizko hizkuntza asko. Hiztunak bere hizkuntza ez du beste gabe uzten, behartuta uzten du. Egoera sozialak laguntzen ez duelako. Gurasoen belaunaldia klabia da. Ze jaso deu momentu hartan, gabezi eta hutsune horiek aukera bihurtzeko gaitasuna. Sentitzen nuen, behar nuela hori berreskuratu, behar nuela neria zela hizkuntza. Nere burasoak, nere aitatxi amatxik, euskaldunak eta ni ez. Euskara izan daiteke hizkuntza hiztunez kopuru mugatukoa, hizkuntza txiki bat, nahi baduzu, baina ondo antolatu eta artikulatu ezkero, bizitza nahiko normala euskeraz egin ahal izateko gai izan zitekeela. Euskarak eta euskal kulturak azken hamarkadetan egin duten aurrerabidea ahaleginez, mobilizazioz, une pozgarriz, porrotez, ilusioz eta lanez betetako ibilbidea izan da. Eta hemen bildu dan indarraz, grinaz eta poztaupadaz, herri hau sortzen segi dezagun, euskaratik ta euskaraz.